No comment. No comment? Ok. Bien, gracias. Sold. Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, Os damos la bienvenida a la ongi etorria Ungrateful Beings filmaren prentsa aurrekora, atal ofizialean lehiatzen da, 72. edizioan. Filmari buruz hitz egiteko bere lantaldearen zati bat dugu hemen. Aurkeztuko ditut ondoren, muturretik hasita. Alde batetik, New Baixia Poptazik dugu, gidoilarik idea, antzezleak Timon Sturberg, Dexter Frank, Barry Watt, Olmo Omertzu zuzendaria eta gidoilarik idea, Barbara Bobulava eta Antonin Gemela, eta ekoizlea Ginny Komesi, eta argazki zuzendaria Christoph Malta. Mila esker gaur hemen egoteagatik filma aurkezten. Gustatuko litzaidake hastea lehen galdera bat eginez. Gogorarazi behar dut, Olmo Omertzu zinemaldira itzuli dela 10 urteren ondoren Donostian izan zen, New Directors sailean, Family Film pelikularekin. Eta atsegin handia da berriz ere atal ofizialean izatea film honekin. Eta, behar bada emango diguzu mesedez lehen impresio bat, hau da, Family Film ere familiari buruzko film bada, eta ze gatazka eta ze dinamikak dauden familia baten barruan. Eta gainera Family Film hemen egontzen Donostian, eta gainera New Goixa Fortazikek idatzi zuen ere bai, esplikatuko duzue nola sortu zen proiektua? Hasiera batean hainbat ideia zeuden. Normaleanik oso modu intuitiboan lan egiten dut. Hasieran idazten ari naizenean, kontzentratzen naizenean, proiektuaren tratamenduan sartzen naiz eta gero konturatzen naiz, gero ideia horiek beti zerbait dutela komunean. Eta hori zela auzia, hori da nagusia. Hau da, zer egiteko gai dira gurasoak bere alaba bat salbatu nahi badute. Zeintzuk dira mugak noraino iritsi daitezken. Eta gero hain zuzen ere, Neboxara bidali nion, ze beste film batean eginak egonda geundeen filma bat egiten, eta horrela hasi ginen gai honi buruz hitz egiten, eta horrela sortu zen filma. Ez da film bat, kontakizun bada azken batean. Zein urruti iritsi daitezken gurasoak, eta baita ere zein urruti iritsi daitezken seme-alabak. Hemen ez bai daude pertsonaia xaloak, hemen gerra bada, borroka bada azken batean. Beraz niretzat, hasieran interesgarria izan zen gatazka aztertzea, anorexiaren gatazka aztertzea, gaixotasun moderno badena, nahasmendu moderno bat gazteen artean. Baina denbora bat igaro ondoren konturatu ginen inflexio puntu bat dela kontakizun osoan. Nolabaiteko energia siniestroa esan genezake. Film osoan zehar hitz egiten da horri buruz, nik filma gidoia irakurri nuenean ez nuen uste hain film siniestroa egin genuenik, eta orain lehen aldiz ikusi dudanean, erabat eginda, erabat montatuta, hori iruditu zait. Eta ematen du, kontakizun komikoa eta arina dela uneren batean, baina beti badu oso sentipen sakon eta siniestroa atzetik. Beraz, filma ikusi nuenean, azkenean, nolabait esan dezaket, nire sentimenduak oso ilun
bihurtu zirela. tragical. Eta tragikoak ere aldi berean, benetan tragikoak. Some kind of every story we made or movie and so on is Egin dugun kontakizun bakoitza eta egin dugun film bakoitzean, world we are living in. bakoitzak islatu egiten du gutxi gora bera bizi dugun mundua. Eta kontakizun hau, Principles and system of the game and system of the relations and so on. esan dezaket, jolasaren hasiera eta harremanak nola gertatzen diren, islatu egiten dute gaur egun gure inguruan dugun mundu hau. Eta hain zuzen ere, Serious game, but it's fake. jolas serioa da. Game made of small lies. Eta gainera jolasa gezur txikiekin eta gertakaeraekin batera gertatzen da. Eta jolas hori etengabe jolastu beharrekoa da. At the end, Eta azkeneko irudia, familia herri berritsu bat agertzen da, parting, falling apart and so on. So I baina have very, goitik bera amiltzen ari dena, beraz sentimendua filmaren amaieran oso astuna da, eta nekien hain film sinistroa eta astuna egin genuenik. Hi, my name is Mario from Kaixo, First of all, congratulations for the movie to zorionak filmagatik. Denoi, galdera bat daukat edo hainbat galdera zuretzat olmo lehenik eta behin. exploring family crisis. Film batzuk egin dituzu, krisi familiarrak aztertzen, ze elementu berriak uste duzu Ungrateful Beings-ek ekarri duela zure filmografiara. Eta bigarren galdera da, What reflection do you hope the gogoeta bat, ze gogoeta can take away espero or learn, duzu regarding this mundutik, ze uste duzu auzite etikonen inguruan garatuko dela. Bueno, lehen galderari dagokionez, erantzungo dizut, ze berri dakar film honek generoan, hau da, that's right. harremanetan, edo nire filmografian, bai, Ungrateful Beings, pixka bat desberdinagoa da aurrekoa baino. I don't think that I was tackling more Ez dut uste before so much. nik And provokazio morala ere aurretik egina izan dudanik. Eta gainera ere esango nuke, askoz ere gauzak gehiago gertatzen dira film honetan. Nire aurreko filmetan baino gehiago. Gainera gidoia idatzi genuenean, nik enuen nahi, make any ez nuen not obstacles maybe. ez nuen I just wanted to pentsatzen oztopo bat izango zenik. Nik that it's a curious in jakimina nuen ikusle gisa jartzen nuen nire burua. Eta kontakizunak hartzen zuen bidea, edo nora bidea, mugak esan nahi nuen leheno itzorrekin. Eta bigarren galdera zeintzen? Tensions between Harremana du deception that the honekin, hau da, egiaren eta dezepzioaren arteko harreman horretan, pertsonaiarekin. Ze gogoeta uste duzu edo espero duzu, hobe esan da, egingo dutela ikusleek. Ze lezio atera dezakete ikusleek auzi etiko hauetatik. You know, I hope that they will be in the same position Espero as dut. I am when I'm watching the film, which is Nik dudan jarrera berbera ardezake dela. Nik filma ikusten dudanean ez nago ados jokabide horrekin, ez nago ados nola garatzen dituzten edo aurre egiten dituzten bere arazoak, baina ulertu dezaket ere gurasoen etxipena, eta ulertzen dut ere borrokan ari direla gurasoak beren alabaren bizitza salbatzeko. Eta badago nolabaiteko in me as well. kontraesan bat film honetan, eta nigan ere. Eta uste dut, In that kind of situation, and I hope that the viewer ni egoera horretan banengo, of the film. But there were nik several different gauza topics bera egingo nuke. Baina badira hainbat gai filman, gai desberdinak, from the beginning, like one landu egiten ditugunak hasiera bertatik. Eta bat da konturatu egin nintzela, gurasoek eta seme-alabak actually never know each other izan ere, probably also sekula ez dutela
erabat ondo ezagutzen, elkar ezagutzen, barruan dagoen botere dinamikaren ondorioz, harreman baten barruan dagoen horren ondorioz, eta baita ere adin tarteagatik, diferentziagatik. Nik ezarri nahi nuen, ideia bat, eszena bat, sekuentzien bitartez non lehen aldiz, benetan ikusteko zeintzuk diren benetako arazoak eta zeren kontrari den borroka laba. Eta egoera hauek islatzen dute beren egoera, baina gainera provokazio moral bat dago ere tartean. Gaiak duen provokazio morala gezurra alde batetik. Eta hori film osoan ikusten den zer bai da. Eta gure kasuan gezurrek egoerak ebazten dituzte. Ze egoeratan aurkitzen den familia hori. Gauzak komplikatu gabe normalean zineman gertatzen den bezala. Hain zizen ere konpontzen ari dira dituzten arazoak familia barruan. Hau da, zein egoeratan dagoen Clara alaba bere osasun arazoa dela eta. Eta hain zuzen ere, bizi duten egoera hori, esan genezake amets patologiko bitxia dela. Asmatu egin dutena denak ondo funtzionalezake, inolako arazorik gabe. Ez badute Teo aztuko, kristalezko aur bihurtzen dena familian, baina ez dakit benetan zer pentsatu beharko genuken zinemaretotik ateratzen garenean. Nik egiten ditudan filmetan, saiatzen naiz, ahalik eta irekiena izaten. Pertsona bakoitzak bere esperientzia proiekta dezan, edo ikusle batek filma ikusten duenean. Horratzean galdera bat. Bai, arratsaldeon. Bai, itxoin. Ederki. Bai, jakin nahi nuke, ea ondo ulertuko nukeen, ondo ulertuko ote lukeen ikusleak agian ez direla provokazioan sartzen. Behar bada, momentu batzutan gaia nola lantzen den ikusita, umore beltza baitago batzuetan, hau da anorexiaren gaia tratatzeko duzun moduan. Mesedez, itzulpena mesedez emango didazue berri, lehen ez dizut entzun, bi ahotsak aldi berean zeuden eta ez dut ondo entzun. Bai, eskerrik asko. Bai, errepikatu ingelesez, mesedez. Ez dut ezertxo ere entzuten. Repite la pregunta, por favor. Errepikatu galdera mesedez. Que repita la pregunta para que él la traduzca. Bai, errepikatzeko galdera berak itzultzaileak itzul dezan. Bueno, galdera da, berak ulertuko ote lukeen, badaudela, behar bada, ikusle batzuk ez duketela ulertuko, berak egiten duen provokazio moral hori. Hain zuzen ere, gai oso serioa delako, anorexiarena bezala. Ederki. Baina nire galdera da, edo nik proposatzen dudana da, nire proposatzen dudan gaia oso serioa da, eta ikuspegi oso sentibera dugu anorexiaren inguruan, baina hasiera bertatik nik uste dut nire ikuspegia dela nola lantzen duten egoera hori gurasoek. Baina bestalde batetik ere bai, nahi genuen beharraina espazio edo tarte izan filman Clararen historioa kontatzeko. Eta Clararen egoeraren berri emateko. Hain zuzen ere, elikadura nahasmendu hau, sintoma bada, azken batean. Hau da, gurasoek duten banantze horren ondoriozko sintoma bada. Baina lehen esan dudan bezala, sekuentzia hauekin, nik hause egin nahi nuen. Nik
Ez dut perse ikusten, edo ez dakit nola esan. Nik ez dut mezu sekuentzia hauek provokazio gisa ikusten. Hain zuzen ere, idatzita dauden moduagatik, neska askorekin kontsultatu nuen. Eta askoren egunerokoen, neska baten egunerokoek inspiratu ninduten, eta berak idazten zituen mota horretako oharrak gure pertsonaiak zuen adinbera zuenean. Beraz, nire ikuspegia, sekuentzia hauetan ez dira zinikoak, erabat empatikoak dira. Nik espazioa, tartea eman nahi diot alabari, dokumental bada ia azken batean, non mota honetako egoera tragikoa duen neska batek, ezakit ondo erantzun dizudan. Can I just say, Erantzi dezaket zerbait. when you speak in the movie about something like that, Filman hitz egiten balin duzunean gai baten inguruan, adibidez honelako gai baten inguruan, azken batean, hau bizitzaren arazo bat da. Familia honek duen bizitzaren arazoa ezin dugu ebatzi, konpondu, nahasmendu edo gaixotasun hau. Ezin dugu osatu edo sendatu modu zuzen batean ere medikuntzaren aldetik. Anorexia niretzat adierazpen bada. Gure buruari buruz egiten dugun adierazpen bada. Eta munduko edozein pertsonak adibidez liluratu egin ninduen. Leri Mariforsiren historia Norvegian bihurtu zuen bere gaixotasuna adierazpen bat. Arte adierazpen bat egin zuen bere gaixotasunetik. Bizitza eta heriotza tarteko. Beraz, gu ez gara ari nahasmendu honetaz hitz egiten konpondu ahal izateko, nik ez baitak ezin den sendabidea. Hau azpimarratu nahi dut. Berri, aipatu duzu komedia ilun bat izan ditekela, eta tartean gai sentibera batekin, elikadura nahasmendu batekin. Nik ez dut komedia ilun gisa ikusten. Eta gainera, gaur izan da filma publikoarekin ikusten dugun lehen aldia da. Eta maitasuna ikus dezakegu momentu batzuetan. Baina horrek mantentzen du, lantzen dituen gaien arteko oreka, baina ez dut uste komedia ilun bat denik. Eta lehen esan dudan bezala, elkarrezketa, hori ikusten dugun sekuentzia Klararen elkarrizketa eta voice over bat, off-outs bat duenean, niretzat oso maitakorra eta oso emozionala. Neri ez zait iruditzen ironia ilun bat denik. Good evening, it's Alessandro Bizzotto. Arratsaldeon, My question is for the director. Italiatik nator, Alexander, zuzendariarentzat eta Berry Ward entzat bi hizkuntza hitz egiten dira familia honetan. Lehenik eta behin jakin nahi nuke ea aukera bat izan den azpimarratzeko ze distantzia emozionala dagoen ez bakarrik hizkuntza oztopo gisa. Eta unerik potentenetakoa dira Berry Warden isiltasunak. Modu naturala egin zenuten, elkarrekin egin zenuten zerbait esan nahi du zuzendariak horren inguruan? Nik hitz egin beharko nuke. Ara, benetan hiluratu ninduen gauzetako bat da, familia hautsi bat dugu, eta hizkuntzetan banatuta ere dago. Eta bai, horrek familiaren banantzea ere azpimarratu egiten du. Eta egia esan 3 hizkuntza hitz egiten dituzte, baina berdin du. Familia eleanitza da, Barbara Eslovakiakoa da, eta Errepublika Txekiarrean hasi diran, eta Berry inglesa da.
I think Baina topically wise, this broken family, broken in languages is interesting as well. And then we also realized that hizkuntza it's interesting when banaketaren gaia eta familia banandearen hauzia interesantea da. Barry Wardek erabiltzen duenean bere hizkuntza, txekiera erabiltzen duenean baziren egoera batzuk non bere seme alabengana hurbildu nahi zuen beren ama hizkuntzan hitz egiten ari zelako. Bai, batzuetan edo askotan oso praktikoa da. Beti etengabe gidoia errebisatutzen genuen eta begiratzen genuen non erabili genezaken txekiera eta non funtzionatuko zuen. Gainera, nitzat ere posible da hitz egiteko, ze egia esan zaila da txekiera, baina lan bikaina egin dugu gidoian kokatzeko inolako osturarik gabe, etengabe kontziente ginen, natural izan bartzuela, itxura naturala izan bartzuela, eta nire familialean itzen historian bai, ondo dator, azkenean batetik bestera hizkuntzak nastea, eta nolabet fusionatu egiten dira, entseguan, zati horien entseguan, edo entseguetan, elkartu egiten zituen antzezile guztiak eta dinamika sustatzen zuen, ze hasieran nire lehen saioak txikira hitz egiteko parregarriak izan ziren. Aprobetxatuz galdera hau, gustatuko litzaidake, bai, gainerako kideek azaltzea nolakoa izan zen beren esperientzia, nola izan zen Barryrekin lan egitea eta nola landu zuten alderdi familiar hori. Ez dakit nor nahi duen hasi. Behar bada, Barbara. Hasiko naiz Barryk esan duenarekin. Bai, entsegu asko egin genituen, irakurketa asko egin genuen, eta olmoan bizi da, eta Barry ni Erroman bizi naiz, Erromatik joan nintzen, eta Barry Irlandatik iritsi zen. Eta irakurketa egiten genuenean saiatzen ginen modu bat aurkitzen, nolabait funtzionarazteko hizkuntza horiek guztiak filman. Nik uste dut azkenean ikerketa antzeko bat izan zela. Hau da, tailera antzeko bat, non filma hau prestatzen ari ginenean, Barry hasi zenean antzezten eta txekieraz hasi zenean onartu berra daka par asko egin genuela, beraz asko lan egin behar izan zuen Barryk txekiera benetan oso hizkuntz zaila da hitz egiteko, baina lan bikaina egin zuen egia esan. Eta neskamutilekin ere bai. Beraz, bai, inspirazioak izan ziren guztiak guretzat, eta gainera olmo oso sortzailea da, eta filmaketetan, elkarrizketa batzuk aldatu egin genituen, beste batzutan nahiko irekiak ziren elkarrizketak, eta etengabe aldatu egiten genuen filmak funtzionaz ezan. Eta atsegin handia izan zen denak elkarrekin lan egiten, bai? Bai? Edo ez zaude ados nirekin. Bai, era bat ados nago. Antoni Txemela, ni naiz familiatik kanpoen dagoena, filman. Hau da, ni alienatua naiz, ni kroaziera hitz egiten dut filman, ni esloveniarra naiz, baina kroaziera hitz egiten dut. Eta Dalmaziako azentu pixka batekin. Baina entseguak zoragarriak izan ziren. Olmo zuzendaria benetan bikaina da kontakizuna kontatzeko orduan. Eta lerro artean dagoena kontatzen duenean, elkarrizketaren barruan dagoena. Esaten dudan bezala lerro artean. Ez da zinikoa, anorexiaren inguruan zinikoa da pertsonekiko. Eta nola erantzuten duten, mota honetako nahasmendu baten aurrean, nola erantzuten duten pertsonek egoera zailetan eta ez dituztenean tresnak edo hitzak arazo horiek konpontzeko. Nolako erantzuna ematen du jendeak. Hau da, emozionalki nola heltzen diren horretara.
eta gainera lerrortuan ere irakurri egiten genuen. Eta harremanak sakonago ezagutzen genituen kamareren aurrean eta atzean. Dexter, bai, niretzat interesgarria izan zen. Nola elkartu ginen herrialde askotako jendeak, herrialde desberdinetakoak, eta filma prestatzen ari ginen bitartean nola adierazi genuen gure burua hitz egiteko orduan. Hau da, nola aldatzen genuen hizkuntza batetik bestera. Sakon pentsatu genuen noiz aldatu bartzen hizkuntza batetik bestera, eta gauza jariakor bat izan zen, egia esan. Eta hizkuntzak azken batean joko mentalen parte izan zen aurren artean eta aitaren artean. Seme-alabak eta aitak nahi baldin bazuten urrundu, aitaren gandik urrundu, edo nahi baldin bazuten sintonia berean egon, edo uin berean egon. Hau da, pertsona elebidunak dira, eta nola bizi dituzten hizkuntzak eta nola aldatzen duten bakoitzaren artean, eta bere ama hizkuntzara nola jotzen duten deseroso sentitzen direnean, beraz interesgarria izan zen niretzat, bizitzea nire rolaren bitartez hori bizitzea. Can you repeat the question again? Antoni? Tell us about your experience with the rest of the cast. Yeah, so it was great. I mean, Bai, nola esango nuke? hang out when we were in Chile. Bai, gerra divertigarria izan zen, filmatzen genuenean elkarrekin geunden eta benetan, bai, ondo pasa nuen, nik asko gozatu nuen beraiekin lan egitean. Actually, because Dex and Tonda, they didn't have Dexter eta Timonek ez zeukaten esperientzia handirik, berriak dira, iritsi berriak dira zinemara. Eta bere rolak antzesteko orduan, basi berriak ziren azken batean. Eta entsegu oso zehatzak izan genituen interesgarriak, baina denbora askoan ez genuen entxeatu gidoia bera baizik eta improvisatu egiten genuen, eta gaiari buruz hitz egiten genuen, eta egoerak ere improvisatu egiten genuen, familian zer gertatzen zen. Hau da, istorio guztiak lotuta egon aurretik, baina hori ez da gidoian agertzen, ez genuen 6 hilabetean zer entxeatu nahi elkarrizketak bakarrik. Nahi genuen pertsonaia konektatu elkarren artean. Galdera hemen? That's me again. Bai, ni berriro. Aipatu duzu lehen, edo oraintxe aipatu duzu, film honetan herrialde asko daudela inplikatuta. Eta antzezlei dagokienez galdetu nahi nuke honako hau. Ekoizpenaren ikuspegitik nola hautatu zenituzten ikusten ditugun lekuak. Herrialde desberdinak ikusten ditugu, lokalizazio desberdinak, filmaren hasieran ikusten dugu hondartzak daudela, gero erietxea, gero etxea, hau da, aitak alde egiten duenean, nola izan zen prozesua lokalizazio horiek hautatzeko? Bueno, jakin genuen, historiaren lehen zatia Kroazian gertatzen dela. Eta nik ezagutzen ditut, kanpamendu hauek nire haurtzarotik, baina erronka handiena niretzat eta Kristofentzat, argazki zuzendariarentzat izan zen. Tonu aldaketa handia baitago filmaren erdian. Eta orduan hasi ginen, paisaia zoragarri batekin, eta Kroaziako leku oso ederrekin hasi genuen filma, eta gero aldatu egin genuen. Lokalizazio ilunago batera joan ginen, erietxa. Baina guretzat garrantzitsua izan zena, ez lukela genero aldaketa suposatu behar. Hau da, lehen zatia familia film bada, baina drama familiarra da ere bai, eta ondoren drama soziala dator. Hau da, guk kontatu nahi genuen kontakizuna hainbat giro erabilita. Hau da,
pertsonaien barne paisaiak erakutsi nahi ditugu. Ez dira inguruneak besterik gabe, hau da, estena baten amaiera eta horrengoaren hasiera baizik eta izan beharko lukete, benetan lokalizazio horiek pertsonaiek ezaugarritzeko. Berri bere apartamentuan dago une batean eta konturatzen gara, auzo guztia berrera ikitzen ari direla, beraz nola baiteko lotura du bere pertsonaiarekin. Eta saiatu ginen altzen neurrian mota horretako lekuak aurkitzen, mota horretako estenak egin genituen bigarren zatian, ze filmaren lehen zatian leku asko genituen. Eta erritmoa emateko film osoari, estilistikoki eta gainako erenteak izan nahi genuen horrekin. Christoph, hemen dago, behar bada zure ikuspegia partekatu dezakezu. Christoph, ze uste duzuzu? Bai, bueno, nik uste dut hori izan zela ederrena eta berda erronkarik handiena proiektu honetan. Hau da, saiatu ginen konektatzen, bi mundu hauek, bi film visual desberdin egiteko, baizik eta errepikatzen saiatu ginen hainbat komposizio, eta hainbat osaera irudien aldetik, eta kamera mugimenduak ere errepikatu egin genituen antzeko itxura izan zezan. Bi zati eta saiatu ginen kamera berdin mugitzen, eta proiektuaren zati hori gustatu zitzaidan. Azken galdera bat egiteko aukera dugu norbaitek nahi baldin badu. Gainera, hemen Gidi dugu filmaren ekoizlea, behar bada konta dezakezu pixka bat zure esperientziari buruz. Nola sartu zinen proiektuan, Giri? Bai, kaixo denoi. Film guztiak elkarrekin egin dugu 10. urte aurrena da Donostiara berriz itzultzeko, eta guretzat beraz sinestezina izan zen, eta family filmek asko bidaiatu du, eta oso hasiera ederra izan zen. Niretzat beti saiatzen gara neurri batean filmak saiatzen naiz olmorekin batera egiten, tonua egokia bilatzen eta gai egokia bilatzen. Urrengo filmareko ere bai, hau da 5. Bi laburmetrai ere egin ditugu. Eta benetan garrantzitsua da hau niretzat. Gustatzen zaizkit gaiak eta familiarekin zerikusia duten kontakizunak, nik uste dut lan bikaina egin dela. Eta familia batek funtzionatzea lortzea lan ikaragarri handia da. Eta uste dut nola esango nuke? Alde batetik anorexiaren gaia zegoen, baina beste arazo batzuk ere bat daude, ze gazte askok sufritzen dute olako egoeraren bat edo beste, eta badaude soluzio errazak arazo horietarako, ezakit nola esan, eta baita ere badaude soluzio komplikatuagoak, baina esango nuke nire hitziz behintzat soluzio errazak ez daudela. Hau da, beti ezin dira soluzio errazak izan, eta nik enuke esango komedia bat denik, eta enuke esango ere humorerik ez duenik, baina zailtasun sentipen bat etengabea bat dago, etengabeari zara ikusten egoneiko etzenuken situazio bat, eta ezin dut imaginatu ere nik hau nire seme-alabekin egingo ote nukeen, baina irudikatu dezaket berbada gertatu ditekela. Eta hau da filman adierazi nahi den arriskua galdera bat gehiago, galderarik. Bueno, horrela baldin bada, amaitu egingo dugu prentsaurrekoa. Eskerrik asko talde osoari, Ungrateful Beingseko filmaren ordezkariei Donostiara etortzeagatik, eta suerte handia opa nahi dizuet filmaren karrerarekin, ibilbidearekin, hemen Donostian mundu mailako premiera egin ondoren.